Lehenengo ariketa honetan, berriro daukagu izendatzailean errokarratu batekin batura bat. Desagertarazteko erro hori izendatzailetik, biderkadura nabarmen erabili behar dugu, batuk eta bider kenketa, beraz, kenketarekin bidertu behar dugu. Beraz, zengo dugu, bi erro bi gehiru, bidertuko dugu, bi erro bi keniru. Eta behian egiten dana, izendatzailean egiten dana, zenbakitzen ere bardin egin behar dugu. Beraz, bidertu behar dugu, kenketarekin. Horrein, behian, bizkadura nabarmenaren formula aplikatuko dugu, beraz, lehenengoaren karratua, ken bigarrenaren karratua. Eta goian, prinsipioz, ez dugu egingo biderkaketa oraindik. Bai? Hurrengoan. Bi erro bi berrekiz, berbi parkatu, berbi egin behar ditugu biak. Beraz, bi berbi lau, eta erro bi berbi bi. Lau bi berbi sortzi. Ken bederatzi. Eta goian, ikusten denez hemen, minus bat dala behian geratuko dana, amaika ez da simplifikatuko, eta horren bidertuko dugu. Amaika bider bi horiek. Beraz, hogeta bi erro bi, ken hogeta mairu. Horun, daukagu, hogeta bi erro bi, ken hogeta mairu, zati minus bat. Zati minus bat egiterakoan, minusa gora eraman behar dugu, eta bat geratzen denez, desagertzen da zatikia. Eta horren geratuko da, minus. Hogeta bi erro bi, gehi hogeta mairu. Izten badugu minusa aurrean eta hogeta mairu hori espadiogu nahi aldatu ikurra, parentesiaz ipine barko nuke. Horan. Beraz, listo. F, barkatu, E. Eren kasuan, izendatzailean agertzen da ez da errokarratu bat, beraz, gaira ez da batuketarek eskinetarik agertzen, hemen erabili behar duguna da, bidertu behar dugula, izendatzailean behar dugunarekin, erro barruko guztiak berlau egoteko parkatu. Beraz, biber bat dagoenez, biber iruaz bidertu behar dugu, bidertzerakoan biber lau geratzen dalako. A berriru, beraz, bider A egin behar dugu genuke, eta B berbi, bider B berbi. Hau zebera, goian ere, zenbakitzailean ere, ipini behar dugu. B berriru, A, B berbi. Orain, izendatzailean agertuko dana, izango da, lau erro, eta danak berlau. Bi berlau, A berlau, parkatu, B berlau. Beraz, geratzen da, bi A, B. Horren zati, bi A, B. Lau A, lau erro, bi berriru, A, B berbi. Eta horrein simplifikatuko dugu, bai A arekin, eta hau honeaz, bi geratzen da. Beraz, emaitza izango da, bi lau erro, bi berriru A, B berbi, zati, B. Eta horrein, azkena. Azken honetan, bai goian eta bai behian agertzen dira erro bardinak, eta sarri ariketa hauetan nahazta ditzen gara. Beraz, hemen egin behar duna jarraitu prozesua, pausuz pausu, nahaztatu barik. Logratu, behian agertzen bada batura bat, horren kenketarekin bidertu behar ditugu, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea, biak. Bidertuko dugu, kenketarekin. Goian ere, zenbakitzailean ere, kenketarekin bidertu behar dugu. Eta, goian agertzen sana denez, kenketa hori, ipiniko dugu, berbi. Ipintzen baduzue, bidertzen parentesis biak, ez da ongo txarto, baina, hobeto, berbi egiten badugu. Orain, bai goian eta bai behian, formulak aplikatu. Behian geratuko da, erro bost berbi, ken erro hiru berbi, eta goian, erro bost berbi, gehi erro hiru berbi, ken bi aldiz, erro bost, bider, erro hiru.
Vale? Orain, garatuko ditugu, berredura guztiak eta garatuko da. 5 gehi 3, ken 2 erro, 5 bider erro 3, erro 15, zati 5 ken 3. Baina hemen, kontuz, bi hauek alde batetik batuko dugu eta hause ezin da hoiekin elkartu. Vale? 8 ken 2 erro 15, zati 2. Hemen, zatiki batean simplifikazioa egin nahi dugunean, bietan simplifikatuko duguna, bidekai komun moduan atara behar dugu. Goian, 2 bider ipini behar dugu. Zati biaz simplifikatzeko. Vale? Beraz da, 4 ken erro 15. Beraz, emaitza, izango da, 4 ken letra bakizu. Listo.